Eskubide sozialen kartak herri ekimen legegiaren alde egindako gizakatea Sabinetxean amaitu da. Izan ere, EAJ, PP eta PSOEk aurkako bozka eman zioten legebiltzarrean. Prentsaurrekoan adierazi dute pobreziaz eta bazterkeria sozialaz eztabaidatzeari uko egitea dela ekimenari kontra bozkatzea. Pobrezia eta desberdintasun sozialen inguruko azken inkestaren arabera, diru-sarrera bermatzeko errenta, etxebizitza prestazio eta larrialdi sozialeko laguntza jasotzen dutenen kopurua 62% handitu da 2018tik 2016ra. Euskal Herriko eskubide sozialen kartak protesta egin du Bilbon eztabaidatzeari uko egin zioten EAJ, PSE eta PPren jarrera autoritarioa salatzeko. Hauen egoitzak batuz egin nahi bilbidea. Amaierako ekitaldian gogoratu dute Gasteizko parlamentuan aurkeztu zuten herri ekimen legegilearen helburua prestazio sozialen sistema nabarmen hobetzen zela. Aipatu dute 3 alderdien jarrera onartezina dela eta legezko amarru guztiak baliatu dituztela bazterketa sozialaren eztabaida saihesteko. Prestazio eskuratzeko baldintza gogortuz, edota diru kopuruan berazko joera mantenduz. Murrizketok kolektibo horien bizi kalitatean zuzenean eragiten dute eta bizi autonomoa garatu ahal izateko beharrezkoak diren baliabideak ukatzen dizkiete. Gauzak horrela, berriro ere EAEko gizarte babeserako ereduari buruzko eztabaida era faltsuan itxiko da. Ildo horretan, eskubide sozialen karta osatzen duten eragileek azpimarratu dute aurrerantzean mobilizatzen jarraituko dutela.